1973 urtean, irailean izan zen, Txilen Pinochet generalak eta bere general lagunek kolpea eman zutenean, Salvador Allenderekin presidentziaren jauregian zeudenei ultimatuna eman zitzaien ordu erdi batean alde egiteko handik. Eta batzuk joan ziren eta lortu zuten irtetzea, beste batzuk Allendekin gelditu ziren eta bizila eman zuten. Orduan hori oroitzean beti sentitzen dut izugarrizko amorrua, zerdikan behar balimada gaur bihurtu era pixkat jakintsu hauak edo eszeptiko hauak, baina orduan ni gaztean itzen eta esperantzakin bizitzen genuen prozesura horrela urratu izateak izugarrizko mina eman zian. Gero, handik bolara batea irakurri nuen, handik alde egin zutenetatik bat bere alaba bazen, Beatriz Allende, eta honek handik 2 edo 3 urtetara bere buruaz beste egin zuela suizidatu egin zela. Eta hasi nintzen galdezkan ere buruari zergatik suizidatu da emakume gazte hori zergatik. Eta interpretazio bat egin nuen eta interpretazio horrekin kanta bat atera zen, lore bat, zauri bat.